StoryMaker Android sistema eragiledun gailuentzat bideoak modu errazean sortu eta era seguruan partekatzeko aplikazioa da. Tresna honek argazkiak, bideoa eta soinua grabatzen dauz, eta testuak idazteko aukera ere ematen dau. Gehitu dozuzan zatiak nahi dozun ordenean ipini ahal izango dozuz, arrastatu eta askatuz, eta azpitituluekaz, argazkiekaz eta hofa-hotsagaz osotu daitekez. Istorioaren deskribapen txiki bat egin, kokatu eta partekatu. StoryMakerrek aurrez prestatutako dokumentu ereduak daukaz. Istorio bat kontatzeko modurik errezena 5 pausotan azaltzen daben tutorialak dira. Tutorialak ikusteko settingetan hautatu. Karen Bizkaiko mapan euskarazko edukiak partekatzeko erabili Twitter. Txioak geolokalizatu eta traola kagunea hastaka idatzi. Egin txio kaguneari!